Gauan, ongi etorri Gau Pasa podcastera, hemen gira beraz Euskal Irratiak eta bada, edabidea, zuen podcasta gustukoena eskaintzeko, beti bezala, hemen Olaia eta Pelirekin, Olaia eta Peli, Gauan, nola ziste? Gauan. Gabon. Zer berri? Ni ongi, segitzute nire skate aventurarekin, aldi hontan larrialdietan bukatu gabe. Eta hasi naiz ere gidabaimena prestatzen, gidatzen, autoeskolan hemen ondoan. Txalo, eta Ara. espero dezagun pastuko duzula. Ba, espero. Zulaia? Ni Peliren moduan segitzen dut autoeskolan, eta segitzen dut berezikin nire permisa hotz egiten. Hirugarren aldia hona izanen da, espero. Eta ara. Bikain, proposatzen dizuet gure gomita errezibitzea, beraz, aldi hontan moda izanen dugu aipagai, eta hemen dugu, beraz, Inigo Aranburu gurekin. Gauan. Kaixo, Gabon, kuadrilla, zer moduz? Ongi, zu, ongi? Bai, oso gustora hemen zuekin egoten eta aztoratzen. Lehen aldia da podcast bat egiten duzula ipajaldean hemen, aipatuko dugu, baina baduzu ere esperientzia pixka bat hortan ere. Podcastetan, batzuetan ibili naiz, baina hemen iparraldean lehen aldia dut, eta oso gustora nago, plazerra da niretzat, hemen izatea zuekin. Besteak beste ustut ikusi nizula Albina Stardoztekin. Hala da, Gure azken gomita izan da, bai. Bai. Hori da, hemen izan dugu gurekin. Eta beraz, hemen gaur zuzaitugu hemen. Aipatuko dugu moda, baina ez dakit nola definitzen duzun, zure buruan, nik markatua dut nire notetan, diseinatzailea, modeloa ere bai. Aldi berean, barazkiak eta landareak saltzen dituzula ere. Hala da. Nola definitzen duzu zure burua? Bueno, ni ez naiz diseinatzailea, ni moda estilista naiz, ez dut arroparik sortzen. Jendea jazten dut, dagoeneko eginda dagoen arroparekin. Nik erabakitzen dut, ez dakizte eventu edo unerako, hau jantzi beharko zenuke edo ez, orduan erabaki horiek hartzen ditut, eta hori izango litzateke moda estilista izatea. Eta ondoren bai, egia da Esteban, barazki eta landare saltzailea naiz. Gainera, gaur astelena Lazkaon azoka izan dugu, eta handik nator, zuzenean oraindik eskuak baditut lokatzez, landare ugari saldu dugu eta zuzenean bertatik natorkizue. Nola lotu dituzu biak, ejan nahi du, nola pasatzen da barazkiak saltzetik moda mundura sartzera, nola sartu zira mundu hortan zure kasuan? Bueno, egia dena da, barazki eta landareena etxetik datorki dala. Duela urte batzuk aitonarekin hasi nintzen lanean, ark zemakien negozioa, eta ondoren bere langile batek hartu zon, bera hasi zan saltzen eta ni laguntzen hasi nintzen, eta gaur egun bertan jarraitzen dut. Eta asko atsegin dudan zerbait da, azokan egotea. Eta modarena ondoren etorri zen, txiki-txikitatik sentitu dut modarekiko pasioa, eta harreman estua izan dut gainera, eta banekien modu batera edo bestera, moda munduan lan egin nahi nuela. Eta une horretan deskubritu nuen estilismoa zertzen, eta horrela hasi nintzen, biak uztartuz. Agian badakigu modako mundua batzutan biskat komplikatua dela edo ez dakit ez dela baita ezpada erresa leku baten egitea mundu hortan, zure kasuan nola pastu da hori, lortu duzu jadanik ez dakit pauso batzuk ematen, nola pasten da hori guztia? Oso galdera ona, Esteban, moda mundua nahiko itxia da, ez da erraza bertara sartzea eta bertan postu bat izatea, zesanik ez. Kostatzen ari zait, ez dizuet gezurrik esango, ez da lan erraza, baina apurka-apurka ari naiz, nik uste dut bide honetik noala eta horri utziko diot, ilusioz oraindik, nekea da, batzuetan indarrik gabe geratzen naiz, eta esaten dut, agian obeletxugak saltzea jendea jazten jarraitzea baino. Hala eta guztiz ere, une honetan indartsunago aurrera jarraitzeko, beraz, ea lortzen dudan nire lekua egitea. Eta ze proiektu dituzu momentu hauetan? Une honetan ez dut. Egia dena estilismo aldetik une honetan ez dudala proiektu handirik, duela hilabete batzuk pare bat bideoklip izan dituen grabatzeko eta bertako estilismoak egiteko, ondoren alfombra gorriren bat edo bestere izan dut, baina une honetan lasai xamar nago ez dut proiekturik. Etorreko dira. Hau norbaitek artistaren batek, norbaitek ikusten bado badakizue nahiko libre nagoela, idatzi lasai. Horretarako aprobetxatuko dugu zabaltzeko ere Dudipe. iparjaldean. Dudipe. Eta Instagrameri begira ere asko ikusten zaitugu sareetan, izan Instagramen edo TikToken. Horren
inguruan nola hasi zinen igutzen gauzak saretara nola pastu da hori? Ba, duela pare bat urte hasi nintzen bai Instagramen eta bai TikToken bideo ezberdinak igotzen, eduki sortzaile gisa, euskeraz, beti. Eta nik argi neukan, ba, zegoela nolabaiteko utxune bat, hemen Euskal Herrian, modari buruz hitz egiteko garaian ez nuen inolako erreferenterik topatzen. Eta esan nuen, jo, badaude erderaz egiten duten 1000 eduki sortzaile, agian momentu honetan euskaraz inork egiten ez bado, nire momentua izan liteke euskaraz bideoak egiten hasteko, eta horrela hasi nintzen. Umorean hasten nuen modarekin, eta okurritzen zitzaizkidan edo burura etortzen zitzaizkidan gauza arraroenak eta xelebrenak, ba, esaten nun hori da egin behar dudana. Eta sare sozialak, baiatzen dituzu zure lanaren zan, jan, baiagarriak dira zure lanaren zat, proiektuen aurkitzeko edo... Bai, jende askok idazten dit sare sozialetatik, eta normalean moda mundurako edo estilismorako lortu ditudan lan gehienak saren bidez lortu ditut, beraz niretzat ezinbesteko erramienta bat dira une honetan. Bai. Interesgarria da, zenta piskat hortara bideratu nahi dizun, baina aipatu duzu Euskal Herriko moda eszena, edo ez dakit nola definitu behar den hori, baina baute da Euskal Herrian moda eszenarik, egia da azken aldietan iduritzen zait garatzen ari den zerbait dela, baina gaur egun zuk ze bilan eginen zenuke Euskal Herriko moda eszena zoroak? Euskal Herrian beti egon da moda, eta Euskal Herrian beti egin dugu moda. Bai iparraldean, bai hegoaldean, Gipuzkoan, eta azken urteotan Bilbok indar handi hartu du, Bizkai aldeko zona horrek, eta agian Gipuzkoa eta Donostia atzera xamar geratu da, ez gara une honetan abanguardistak, ez gaude Euskal Herriko moda top horretan, urtetan zehar Donosti izan da erreferentzia, etortzen zitzaizkigun frantzialdetik korronte estilistiko mordoa, eta oso hiri dotorea zen. Baina Bilbok aurrea hartu digu, horion hartu beharren dauket. Bai. Bilbon diseinatzaile eskola mordoa daude, Donostian ez dago potenterik agian, eta hor badaukagu buelta eman beharra. Egoera horri itzuli beharren dauku Gipuzkoarrok berriro gorenera. Justuki gaur egungo moda zer da? Egia da hori biziki gai zabala dela, estiloen aldetik zehautu egiten den, hori guztia nola zer da gaur egungo moda zure ustez? Moda, 21. mende hontan, lehenago aritu gea mendei buruz izketan, orain hontan, nik uste moda kontzeptua txikia geratu dela eta haratago doan zerbait badela, moda filosofi izan liteke, moda politika ere izan liteke, eta espazio edo leku asko okupatu ditu, orduan kontekstu askotan topa dezakegu moda. Moda ez da arropa soilik. Moda haratago doan zerbait da. Komunikazio ere bada asko esaten do guri buruz. Beraz, gure identitatearen parte handi bat dela esango nuke. Eta justuki, elgarrizketa hori prestatzeko, irakurri dugu behian egin dizuten artikulu bat. Bai. Eta horren inguruan aipatzen zenuen, zitazioak ematen ditut, edo moda mundua gaixo zegoela. Eta hortan galdetu nahi nizun, zer gaitik zure ustez moda mundu hori gaixo den? Gaixo eta oso gaixo gainera. Moda munduan sekulako intrusismoa dago. Lehen esaten dizuen bezalaxe nahiko leku itxia da. Ez da horren erraza bertara iristea, eta behin iritsita, sufrimentu handia egon daiteke, ego handiak daudelako, eta arrokeria, ez dago humiltasunik, ez dago laguntzeko gogorik, gertukotasunik ere ez dago, badaude noski, pertsonak badirenak gertukoak, jatorrak eta laguntzeko prest daudenak, baina oro har ez nuke esango hori denik moda munduko tonika nagusia, eta horregatik diot, toksizidade handia dagoela, eta horrek moda mundua gaixo egotea eragiten do. Eta ez da, nik behintzat seme-alabak izango banitu niri ez litzaidake gustatuko, nire seme-alabak moda munduan sartu egotea, ez modelo gisa, ez diseinatzaile gisa, ez estilista gisa, toksizidadea handiko lekua delako. Zuk Euskal Herrian ere nabaritu duzu toksizitate hori? Ez horren beste, nahiko txikia delako elkar ezagutzen dugu eta
errespetuz jokatzen duten pertsonek egon badaude. Madriden bizizaten egon nintzen 3 bat urte eta bertatik irten nintzen guztiz atxekabetuta eta lur jota, etzelako nik espero nuen hori modaren mundua. Modelo agentzi batean egon nintzen eta nere biziko esperientzio okerrenetako bat izan zen. Zuk hori ezin akian Madrila joan aintzina? Ez, Moda hori, toksistate hori eta... ez nun espero inondik Ez, inora. Madrid. Beti zerbait idiliko gisa erakutsi digute, desfileak, modeloak, ikusten genituen bideoak, hau da. Bueno, nik behintzat ez nuen uste horrelakoa izango zenik atzean, horrelako zeloak, inbidiak egongo zirenik, eta mundu horrekin topo egin nuen. Magnetik ezagututa edo jitzi aldatu duzu, baina hala ere hortan segitzeko gogoa eman dizu, ez? Bai, ikusi dudalako hemen maitasunez egiten dela moda. Eta aurkakoak ere topatu izan ditudan arren, ez nuke esango hori denik Euskal Herriko modan dagoen jarrera orokorra. Beraz, horrek egin duena da, ni berriro ere modarekin bat egitea, nik modarekin bat egitea, bai. Aipatu duzu leno, baina bai, askotan presio handia sortzen aldela modan edo, izaten da ere gorputzarekin den harreman hori, justuki azken urteetan ere iduritzen zait forma aldetik edo aldaketa batzuk izan direla, hobekuntza batzuk, ez dakitzuk hori aldaketa horiek bizitu dituzun, hobetu den edo segitzen duen ala ere toksiko izaten. Zer... Beti izango da toksikoa eta ez dut uste sekula hobetuko dunik, moldatuko da saltzen duen horren arabera. Une honetan, mezu body positifak saldu egiten du, beraz, horren ondorioz, beste, gorpuzkera anizko modeloak topa ditzakegu pasarela ezberdinetan. Baina horrez dago gorputzaren alde egiteko politika nahia. Hor dagoena da salmenten igoeren aldeko nahia. Beraz, ez da bihotzetik irteten den jarrera bat. Salmentekin zerikusia duen jarrera bat dela esango nuke. Beraz, hobetu da, bai, bistaz bai, baina ez da hobekuntza puru bat, ez da bihotzetik sortzen den hobekuntza bat. Dana gizarte kapitalista honen eredu garbi eta gordina da. Maitza hau. Interesgarria da hori entzutea ez, egia da niretzat behintzat badela irudi hori aldatzen ari dela, baina interesgarria da ere konparatzea Magnetik ezagutakoarekin, zuek ez dakit hola ikusten zinuten ere, edo agian ez baita ezpada. Bai, niretzat body positibean azkenan beti bauzula jende oso ederra. Esan dut, ez duzu da gorputz guztiak, baina modeloak hor direnak dira, esan dut, agian ez dute gorputzkera garai batez ikusten zen modukoa, baina bai dela jende oso ederra, ez duzu norbait itxusia saltzeko praka batzuk. Gero ere, agian norbait itxusia manda ez ditu salduko prakak, eta zuk esan duzuna. Azken optika kapitalista batetik ez duzu besterik. Gero, egiten dira ez modifikazioa hainitz, ez dakit filtroak emanez, edo eta egiten dira olakoak ez? Bai, ala da. Bai ez. Hala da. Horrelakoak ere ikusten ditugu batez ere moda editorialetan, aldizkarietan eta abar, askotan modeloen baimenik gabe ere, bai, argazkiak editatzen dira eta horren kontura hainbat eskandalo bizi izan ditugu azken urte hauetan eta oso gogorra den zerbait da. Peli, aipatu duzu edertasuna edo itxusu. Bai. Baina hori aski subjektiboa da, baina justuki zukagian hori bizitu izan duzu edo nola ejaten alda, pertsona hau edera da, pertsona hau, nola aukeraketa egiten da olako adibidez modelo izateko, ez dakit agian izaten dira kriterio batzuk edo nola pasatzen dautaketa guzi hori? Azken urte hauetan, nik esango nuke agian hogei urte hauetan, aurpegien berezitasuna bilatzen da. Ez horren guri adierazi dizkiguten aurpegi kanonikoak, ez da gorputz kanonikoak ere, baizik eta ukitu bereziren bat dutenak. Asko eramaten dira adibidez mutiletan sudur handiak, asko eramaten dira adibidez nesketan. Kasu peli. Begi handiak, apur bat bananduak daudenak, eta, rasgo bereziak bilatzen dira, baina beti ere moda munduan enkajatuko dutenak. Hau da. Beti danak leku berbera garamatza. Eta horregatik diotez dela benetakoa ez da autentikoa.
berezia eta ezberdina bai, baina beti honen barruan, esaten dugunaren barruan. Eta tamainaren arabera, ez ziren aldatu ere legiak? Aldiz Tamainan, modelo izateko, neska baten zat, ez ziren egin behar ezakit, metroa eta irurogei, tamak. bai, Hori bai. ez da, uste nola. Bueno, oraindik altueranena bai eskatzen den zerbait Bai. dela, bai. Eta egia dena da, nik ez nuke, bueno, pertsona basuen aurkako kanpaina bat egin nahi, baina... Eginen nahi bauzu, Otoi, ez. Ez dut egingo, ez. Esteban beldurzu da. Otoi. Askoz ere errezagoa da modelo altu bat jaztea, baxuagoa den bat baino, orduan diseinatzaileek ere beti bilatzen dute modeloa altua dena, baina ez da altuegia ere, horregatik beti sartzen gara joko nazkagarri horretan, bai baino, ikaragarria da, buru egaltzeko mukoa. Ez biziki interesegia da alde guzti horiek ezagutaraztea eta ezagutzea ere, gure kasuan. Olaia, proposatzen dizudana, da zure partera pasatzea denbora joaten ari baitzaigu. Bon, beraz, ni egoniz zure TikTokak ikusten, eta ikustut maiatzean, jarri zinen zure TikToketan Met Gala delakoaren, jende ezagunaren haien janzkera kritikatzen, edo eta jaten kritikak egiten, orzuan edegena edo ez. Eta nahi nuen jakin piskat zein zen zure iritzia Met Galaren gainean. Eta hainbat zen delako, hainbat polimika horten eta. Bai. Eta hori piskat... Bai. Egia dena da ez dela erreza izan aurtengontan Met Gala defendatzea eta horri buruz hitz egitea bere kontekstun ondorioz aurtengo patrozinatzailetako bat, haundiena, Bezos izan da. Bai. Eta aldi berean bere emaztea Lauren Sánchez izan da Met Galako presidentziako pertsonetako bat, eta oso presente egon dira biak ala biak aurtengo honetan. Honen ondorioz, hainbat gonbidatu ez dira joan Met Galara, Metropolitan Museora, batzuk esan zuten ez zeudela prest Bezostarrak ordaindutako edo finantziatutako ekitaldi batera joatea. Eta nik hori ulertzen dut, defendatzen dut gainera, eta onartu behar dut, une honetan, niretzat badela kontraesan bat, Met Gala ikustea, Met Gala komentatzea, horretxegatik, baina onartuko dizuet aldi berean, nik ere Amazonen erosten dudala. Bai. Ez nuke sekula santan defendatuko ez Bezosen ideologia, ez da berak egiten duena ere, baino jo. Ondoren Amazonen erosten dut, eta Met Gala komentatzen dut, eta zuzeneko ikusten egon nintzen. Orduan, ze puntutaraino egin dezaket horren aurka nik neukere hori kontsumitzen badut. Orduan, bai, kontraesana da nire partetik, eta izugarri sentitzen dut horrelako izatea, baino ezin dut ekidin Met Gala niretzat urteko gau garrantzitsuenetariko bat da. Bertan, diseinatzaileen lan handiak ikus ditzaket, eta moda maite dugunontzat sekulako plazerra eta gustoa da Met Gala ikustea. Eta hori da aurtengoan izan duguna Bezostarren presentzia, ez dut atxegin, baino hori da izan duguna. Orduan, bai, kontraesana da, niretzat. Bai, zuentzat, moda munduan, bizkinteresgarria da, ara ikusten Met Gala. Gero nik adibidez, zenienago bat ere sartuta moda munduan, baina ikusten ditut orokorrean Met Galako lukak. Bortz bat edo agian ikusten dute, fiteola. Bai, TikToken pasten direnak. Ez bortxaz TikToken, baina bai. Bilatu izan dut nire kabuz. Bai. Bai. Eta, zer iruditu zaizu aurtengoa ikusi Aurtengoa duzu justu zerbait? dute egin. Baina ez Jeff pasa zaidalako, Ez dut esango orain ez, eta Jeff Bezosen, eta da. Lehen urtekoa egin dut, baina esken nahi zoroitzen asko. Aurten ikusut pixkat bat buni zegoela hori, antita pixkat. Zarra bezala, Bai, hori Baina da. hori da, Bai, hori zer da ez hori. dut bat ere ulertu zenako zarrez. Bueno, zerratik ez. Bazen beste nola itzen da, Bai, beti jazten dena aurtengo... txitxarez eta hola Gaia? jazten dena. Aurten zen artea. Fashion is art. Fashion is art. Fashion Hori is da. art, bai. Hori da. Eta Bat Bunny, banik berak esan zuen, edo ez dakit berak edo bere estilistak esan zuen, bere luka oinarritzen zela zartzearen artean. Orduan beste interpretazio bat da. Bai. Ez dakit ulertzen duzuen zartzearen, zure gorputza Bai. zartzearen artea. Artea, ados. Zuri gustatu zaizu hori? Esan. Ez du entzuten hau, albunik. Edo bai, ez Nordak. dakigu. Dortaki. Egia esan grazia egin zidan bere lukak, eta Nik ez duen ez da ezagutu, ez zion ezagutzeik.
etzon Iragan, bea nor da ematen bera? ikaragarri ezan bai. Ematen zuen zinezko zaha bat, Bai. Ez? Bai. Eta ondoren, hasieran ez duen tematikarekin lotu, baina bere estilistak hori esan zuenean, esan nuen, bueno, badago nolabaiteko konexio eta emango diot nire baiezkoa. Baina irakurri ondoren ez nuen momentuan interpretatu, beraz, horrek ere ez dakit balio duen. Eta beraz, aurtengo gaiarekin, orduan fashion is art izan dena, zuk ere hola bizitzen duzu? Zuk ere moda bizitzen duzu zure piskat artea Bai. bezala edo... Bai, izan liteke, sekula pentsatu gabe neon, baina arrazoi duzu eta nik bai bizidetela moda nere arte bezala, Bai. adirazteko modu bat da niretzat, barruan dudan sormen hori kaleratzeko modu bat da, beraz agian, bai nik ere nire egunerokotasunean bizi dut moda arte bezala, pentsatu gabe neon, baina atsegin dudan refleksio bat da, bai. Ustez artea biziki... Moda. Bai. Eta, Moda dela biziki artistiko. Bai, moda biziki artistikoa, bakotxak aurkitzen aldu bere artea edo zein aktibitategatik, ezagit nojana. Baita, Bai. Abidez, dantzan izat da arte mota bat ere. Bai, bai, Yes. bada. Bada, zuretzat. Bai, arte bat da. Bon, horrek zuzu. Gero depende ze dantza egiten duzun. Zuk egiten duzuna bai. Ni jartzman naiz Mozkor goizko lauetan makarena egiten. Ezin duzu esan bortxaz artea denik. Naiz da izan daiteke ere, baina... Bai, berbaz zuk sentzen duzu zure artea bezala. hala da. Bai, baina ez baut sentitzen. Ez badezu sentitzen orduan ez da. Orduan ez da, película. Eta zuk zein da, gehien maitatu duzun, edo zu adibidez bihar kombinatu zira Met-Galara, gehien maitatu zuen gaia. Abidez, ni fashion is art, ez nekien ez daz, bon gero, lan bada estista izatea, baina... Zeira da ez, pixkat. Gai zabala da. Bai, Orduan interpretazio asko ekar ditzaken gaia da. Egia esan nik asko gozatu nuen duela 2 urte tematika izan zen camp. Camp. bizitza. Camp. C-A-M-P. Ah. Camp. Odos, Camp. zelaia. Ez. Camp kontzeptu bat da, eta izango litzateke, ez dakit euskaraz oso ondo adiraziko dudan, baina normaltasunetik ateratzen den oro eta sekulako esperimentazioa egontzen urte hartan Met-Galan, eta agian Met-Galako urte onenetariko bat izan zen kanpekoa. Ondoren beste bat ere izan zen Heavenly Bodies, eta zen erlijioak, kristautasunak modan izan zuen eragina, eta horre ere sekulako lukak izan genituen. Bai. Beraz, hor izan genituen pare bat urteon, aurtengoa ez da izan dugun onena. Baina, bueno, Zein da zure aurtengo top 3, ezagunen. nere aurtengo top 3, oso galdera ona, izango litzeke asko gustatu zitzaidan Kylie Jennerren soinekoa, Schiaparelli bat zen, eta Venusen estatua bat imitatzen zuen, hori atsegin nuen, gero besteren bat esan beharko banu Anok Jai modeloa ere asko maitatu nuen, berak baita ere estatua moduko look bat rekreatu zuen, eta bere hilean eta sekulako xetasunak zeuden, eta hori asko gustatu zitzaidan, bai. Bai, zinez biziki ongi egina zen, Bai. ematen zuen zinez benetazko estatua bat hilekin eta guzti. Bai, hala da, bai, hala da, bai, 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 benetazko bai. estatua bat Ados. Bai. irudien. Eta beste bat aipatu beharko banu, agian esango nuke... Kendall Jenner asko gustatu zitzaidan, baina ondoren festan nolabaiteko egoak jantzi zituen, eta alfombran horren beste gustatu ez zitzaidan arren, ondoren egalekin bai atsegin nuela. Beraz agian 3 horiek, Kendall Jenner, Kylie Jenner eta Anok Jai modeloa. Eta ero nola egiten dute, olako jantziekin gero tragoak hartzeko. Arte bada hori. Hori ere arte bada. Hor ikusten dut Triana bere ostra jantziarekin. Ez nuen bat ere atsegin, Ez bide zuen. batez. Rianak eman digun guztiarekin Met-Galan, aurtengo hontan Aurten ostra, biskat... dela burgeratu zen, bai. Nigo naiz bere senarra egon zen lekuan. Duela 2 aste. Biarritzen? Bai, honez miarritzen Chanel bai, denda Chanel. parean. Izan zinen? Bai.
Bueno, ez, izan naiz ja pasata, Ondo. Ez, bestela, Beraz, bere aire Nintzeko berdina bidata. arnastu duzu. hori da, gaina ni fana naiz ASAP Rockirena, beraz, besarkada bat hemendik. Desarkada bat. Entzuten Azati. bagaitu. Bai, Marian. entzuten seguru gaitu. asko joan, bai. Rihanna berarekin asarretu zen, Met Galan. Bai? Bai. Zer O ba? drama, bikain. Ba, hasieran ondo, biak iritsi ziren alfombra gorrira, baina ondoren, eta horre ere egon zen nolabaiteko polemika, Rihannak Taila uste dut dela, abeslaria ignoratu zuen, bai, ASAP Rocky beste emakume batekin hitz egiten ari zen bitartean Rihannak entzun nahi zuelako zerri buruz ari ziren, eta ondoren irten dira bideo batzuk, Rihanna eta ASAP biak autobarruan, eta Rihanna oso asarre akari da bertan. Beraz, nik ez dakit ze gertatu zen zehazki, baina zerbait bai. Irudikatzen duzu, biziki aski izatea, ostra baten jantziarekin. Eta, ustez, kriston kredibilitatea galtzen duzu, ez? Guztizkoa. Wow! Bere senajaren jantzkera ere... Arroxezoan, Bai, txaneleko arroxezok, abrigo batekin, eta bai. total luka txanelekoa zen. Eta Itzat ASAP Rocky da gizonik guapoena historia guztia. Ados, ados. Izan liteke. Izan liteke, guaponetako bat bai behintzat. aipatu dituzula markak, justuki bada horren inguruan ere gai Bai. potolo bat edo markena, luxuzko markak, diseinatzaileak, hori guztiak gaur egun gainera modaren munduan ere entzuten hainitz fast fashion hitza, beraz hori ez dakit nola itzuli beharko ginuken euskararat, baina beraz jantzien edo moda azkarra Moda edo azkarra, izan liteke, bai. erabiltzen erostituzu jantziak erabiltzeko behin edo urte batez eta gero botatzen dituzu. Horren inguruan hori guztiazuk nola ikusten duzu ez dakit, marken agian errola edo justuki fast fashion hortan, adibidez Met Gala aipatzen alko ginuke, urtero gaiaz aldatzen dute hori guztiarekin, Bai. zen nolako ahemana ikusten duzuzuk. Bai. Modaren industria azkarra da, eta beste hainbat arlotan bezalaxe azkartasunak saltzen du, eta Bai, hortaragoatz danok azken finean. Nik ez dut uste inor kriminalizatu beharko genukenik fast fashiona erosteagatik, merkeagoa delako, eta norberak badaki zein den bere egoera sozioekonomikoa eta nahiko lan bado bere burukin gu hemen irteteko eurek kritikatzen. Beraz, ez genuke inondik inola ere kriminalizatu behar, nik jakin badakidalako aukera izango bagenu inork ez genuelako fast fashiona erosiko baliabide ekonomikoak izango bagenitu. Beraz, inondik inora ez nuke horren aurkako mezu bat zabaldu nahi. Nik onartuko dizuet erosten dudala, nire egoera ekonomikoa ere ez delako moda sostenible edo jasangarria erostekoa beti, aldudanean bai egiten dudala, kobratu berri nauenean, Hoi denak ere ustez. bai, kobratu berri dudanean, orduan, bai. Baina bitartean zerbait behar badut, bai jotzen dudala bertara. Hori da nire une honetako errealitatea, datorren urtean hemendik bira, hemendik hilabete batera, nork daki, baina une honetan bai. Beraz, aldudanean ez dut egiten, baina hau da askok dugun errealitatea. Baina zure ustez ez da ala ere egiteko guraldetik lanketa bat, adibidez boikot batzuk, etolako gazak. Bai, Nahi dut ezan, berri bat jende ez da inbeste jakinean, modak ekartzen du kriston kutsadura bat gure ingurumenarentzat eta en ustez badira bigarren eskusko den ongi jandut? Bai, Bai. Eskuzko dendak badira iniz, vinted ere bizikiuntza martxan da, bai, eta ezia bertoa beti ezakin izajan edo kontsumitzea. bai. Baimenik bigarren eskuko denetan erosten dut asko adibidez, Bai, baina orain ja prezioak dira berria bezala. Egia da, oire egia da, Esan asko dute igo dira erostuzu prezioak, gauza bat, bai. gainera Bai. ez da aipatzen, baina arropa hori asko da jende hilak. Eman duena, jende hilda dago, hori eman duena. Moa peliotoi! Eta saltzen dizute hildako baten trikota bat berria balitz bezala. Bueno, meda berziklapena, zu garbitzen duzu etxean, eta... Bai. Bai, baina bai peli horregia da, zuk diozuna prezio kontua sartzen da jokoan, eta zuek egia dena da hemen iparraldean, bigarren eskuko arropa erosteko kultura handiagoa duztuela, Bai. guk han baino. Bai? Bai, Bai. ikaragarrizkoa, guk han duela gutxi arte ez genitun bigarren eskuko denda onak edo ezagunak, eta hemen beti izan dituzue bai marketak, beti izan dituzue, adibidez, igandetan nahiko ohikoa da hemen azokatxoak Bai, egotea, eta han ez dugu izan kultura hori orain ari gara apurka Bai.
hori hortara gerturatzen, baina orain arte ez dugu izan, eta bai egin beharko genukela kontzientziazio lan bat, baina pelike esaten duena ere egia da, bigarren eskuko dendetan prezioak igotzen ari dira. Boi denetan bezala. Bai, baina Bai. hor da oso gainera beti doa eskutik hartuta gentrifikazioarekin. Bai. Ikusten duzu Baionako Santi Espiritu auzoan, ni bizi nintzen antzoen eroak kaletik oiuka. Zen, pixat, Babilon, esaten dugun bezala. Eta orain dituzu bigarren eskuko dendak bakarrik arropenak, saltzen dituztenak gerozta garistia arropa. Bai. Eta trikota bat pagatzea berri bezala, ez da... Bai, aurkitu behar dela bigarren Hori da. eskuzko den da. Bai, Nik egia da hemen iparjaldean askoz prezio altuagoak atxeman ditut. Ez Bilbon nibanoa kooperara eta kooperan nire bigarren etxea da. Ni bizi osa pastan kooperan. Eta justukizuk non erosten dituzu jantziak? Piskat denetan agian interneten, bigarren eskuko erosten duzuzuk? Edo? egia dena da asko jotzen dudala bintedera, eta baita bigarren eskuko dendetara ere, baina duela gutxi arte Gipuzkoan ez genuenez, Bilbora joaten nintzen, Bai. edo bestela nahiko sarritan joten naiz Madride eta bertan ere erosten nun. Arropa asko gurasoen gandik, aitaren gandik, aitonaren gandik, osabaizemen gandik ere jasotzen dut, eta hala ibiltzen naiz. Baina batez ere binteden topa daitezke benetako altxorrak, baina denbora behar da. Eta Bai. jendeak denbora ere ez dauka beraz. Ez da erraza, ez da erraza. Zen nolako dressinga izan behar duzun ere zure etxean ez? Bai zinez. Arropa asko dauku. Bai. Baduzu, Pluralean diot mitiko gainera. gela bat bakrik zure ajoparentzat, ispilu batekin eta alfombra batekin. Ez, hori nere ametsa da, zuz gezurrik esango. Etxen danontzako lekuik ez daukunez nere gela, pentsa dezakezuen nola daun, bueno, ozta sartzen naiz, beraz, nahiko lan, baino, bai, bestidore bat izatea, Bai, boa, amets bat, amets bat, bai. zen aldut. Bai, gero desordenatu xamarra naiz, eta ez dakit nola antolatuko nuken, hori ere beste gai bada. Koloreka eta... Bai, euko bano gaitasuna, edo, gaitasuna edo gogoa, Garbi. edo Garbi usteko. garbi usteko, bai, Bai. hortxe dut. Bero ez zure denak Borroka. egiten dugu, Gure t-shirtak berriz biltzean, ona botatzen ditugu armairuan, eta lozten ditugu hilabeteak. Nik bai biskat. Nik bai osoki. Bai. Nik bai. Bai. Nik gero etxan badute arazo diplomatiko bat, beraz dutxo bera aipatzen al, baina bada pertsona bat nirekin bizi dena, baduena arropa asko eta gehiegi, Bai. eta bai. da egunero sartzen da arropa gehiago, eta bai. ari naize itotzen arropan. Otoi, justice for Nik ere Tobi. asko dute, baina Agian gomendio batzuk ematen aldizkizu, bai justuki, eta gehiago sartuko dira. Ah. Gaina hasi da pertsona hori, momentu hontan, bere arropa propia josten. Nola ez zuen aski erosten, hasi da josten. Ostra. Eta Eta gaina erosten jarraituko do. bai, erosten. Bai. Gauzak. Eta bigarren eskuko dendetan, eta pinte den. Beraz, Eta otoi, segurenez ere badula... otan ikusten bauzu hau, etorri nila. Eta zu ere, jantzi meta bat, ez duzuna gehiago ematen, baina betu jaten zuena, josiko dut beste manamere batez, eta orduan badut, nik, berba, kristan meta bat, jantziz betea, janen duena, ez dut lortzen botatzen edo ematen, ez dut botako bajatu, edo ematen, janen dut, josiko dut, eta ez dut nizu egiten, eta kristan bota egiten du. Ekin duana da, ni arroparen bierenak eman lehen urtean. Bi erenak, Bai, bierenak. Nituen arropak gauza ni gelditu nahi izan ditzen duela 15 urte, ama, eta orduan... beli ama bostrute ez. Zuk lortzen duzu batzutan esalkapen pixkat egiten nola Ondo. aferetan edo bat ere ez da... Nik uste dut gaixotasun bat garatzeko zorin naula. Ez da, Ados! Diogenes entzun da duztu esekula, bai. Diogenes sindromea. Zer da hori? Da, modezuzula deus botatzen al. Amenik hori badute. Bai, ni ere bide hortan iko lauztu. Bai? Nato, Ke horror. beste etxe bat. Beste etxe bat, nato, favorez. Bai. Bai. Proposatzen dizuedana da peli zure partera pasatzea denbora beti joaten ari baitzaigu. Beraz, bai, Esteban, gaur gai berezi batekin ator, modatik pixkat urronduko naiz eta sare sozialak aipatuko ditut, analisi batetik abiatuta, bai. Oh. Ole. Da bakarrik, hola, pitokeriak. Berezi. Sakona da. Hori da. Ez dakit kontura zarete. Baina Euskarak lortu du penetratzea gure algoritmoa. Pixkanaka, duela urte batzuk ezen hainbeste kasua, baina gaur egun sare sozial gehienetan
nik gutxienez ezakitzuek, baina Bai. atxemate ditut gauzak euskaraz naturalki nik neuk bilatu gabe. Dire ustez lehenik hori gogor bultzatuena TikTok izan da, mi esker Xi Jinping, zure laguntza bat. Esker. Eta Hiru argazki bai. bai, ez da, hiru argazkira gaude gu hiruak Xi Jinpingetik. Bai. Me hori beste egun baterako kontua izanen. Bai. Beraz hori, ja iritsi da momentu atera, nun TikToken gauzak gehienak euskaraz gomendatzen dizkian, eta nahiko berezia da. Zu eduki sortzailea zara, euskaraz, bai, zorionak, eta mil esker aitorren hizkuntza zoragarri hau lau haizetara zabaltzagatik. Nola etorri zitzaizun zuri gogo hau sareetan parte hartzearena euskaraz? Bueno, euskera nire hizkuntza da. Nik euskeraz komunikatzen dut, bai etxen, bai nire lagunekin, bai kalen, eta ez nuke eduki sortzeko beste moduik ikusiko euskeraz ez, balitz? Azken finen, nire egunerokotasunen eta nire adan zerbait sentitzen detenez, nola ez ba euskeraz komunikatuko. Orduan, hori hasiratik oso argi neuken, eta gainera lehengusina batek animau nindun, sanez, bai ez euskeraz soilik, ze hor danok izan deu, zabaltzeko gogoa, eta ez genekin ze puntu tarte euskerak mugatu edo zabalduko gintun, betire faktori hori egon badago, baina ez, sekun kendu zitzaian ideia hori burutik, eta argi izan non euskeraz sortuko nola. Eta egia esan da, jendek euskeraz kontsumitzen du, eta horrek ikaragarri pozten nau. Nik oroitzen dut adibidez, bada sortu genuelarik, duela ja urte batzuk, bagonak kezka hori, ez dago deus euskaraz, eta jendak ez dut deus kontsumitzen euskaraz, eta behar hori zerbait egiteko, zerbait egoteagatik. Eta txematen dut gaur, egoera, azkenean, genuen urgentzia gauza hori pixkat lasaituela, eta txeman dukula, Zoragarria da. Bai, egia esan, ikusten dut, nik sartzen naiz, ikusten dut tipo bat edo zer gauza egiten euskara, Bai, eta 1.000 ikustaldi, bueno, dago gaizki. Bai, ez da gaizki, nik ere. Eta zuk hori nola ikusten duzu gaur egun dagoen panorama hori eduki sortzaileena euskaraz? Egi esan, arro sentitzen naiz ikusten detenen jendek euskeraz eduki sortzen dola, asko gustatzen zat, eta benetan unkitzen nauen zerbait da, baina, beste alde batetik, agian naturaltasun haundigoz hartu beharko genuke hori, azken finen, euskeraz bizi bagean, nola ez du euskeraz eduki sortuko, azken finen hori ezakit saritu beharren, normalizatu egin beharko genuke. Ze puntutaino Euskal Herrin euskeraz hitzitea eta euskeraz eduki sortzea bihurtu da txalotzeko zerbait. Zerbait normala izan beharko litzekenen. Ados nahi zurekin, baina hala ere, nire ustez momentu batean nun ja denak ginen konektatuta sareetan edo YouTubeen gauzak begiratzen, Instagramen, TikToken, hala ere, bazen momentu handi bat, nun bazen kezka hori ez egola deus euskaran. Bai. Eta gaur egun esaten, dimen artifizialan, behar da euskara sartu, eta bestela, ezakitzer. Bazen gauza hori nun pixat atzean gelditzen ariaren, eta azkenan, euskarak badu gaitesun hori pixat beti sartzarena. Bai, hoxe. Baina, bai, segur ez dela bortzaz txalotzekoa, eta oraindik bada atzerapen asko, beste hizkuntzagian hegemonikoekin ikusita, baina nire ustez badu... Bai, ez dakite gero agian biziki adibide txarra edan naiz, baina nik adibidez eduki ez dut frantsesez ez da gazteleraz konsumitzen gehiena, da 180 inglesez dut. Bai, nik ere nintzen. Ez dakit zure kasuan ere hola den, hasteko edukirik konsumitzen duzun, hori ez dakit, sare sozialetan eta ze hizkuntzetan gehienik edo bauzu ideiarik. Asko kontsumitzen dut ingelesez, hori egia da. Eta gutxixego gazteleraz, baina gazteleraz ere kontsumitzen dut, bai. Azken finen askotan gossip, kotillo, prentxarrosa kontsumitzen dudanez, hori da interesatzen zaiena, beste gauza batzuen arte, baina gehien bat hori, eta momentu hontan inork ez horri buruz euskeraz hitzeiten. Igual, hau, bai, apur bat bai, baina ere kontsumitzea, bai, orduan, bueno, hau etorkizuneko eduki sortzaile bat ikusten ari badin bada, animatu dezakegu prentxarrosa euskeraz zitea. Justuki, orain nuen galdera zen pixkat, zuk euskaraz falta den ze gauza, ze beste eduki sortzaile ingles, egingo nahiko zenuke existitza euskaraz? Beidanik, esango dizuet kotillo egin dudala, beraz, norbaitek hitz egingo balu. Jabi hoi ez dakit ezagutzen duzuen. Hitz egiten do...
Espainia mailan gertatzen dien Kotilloen dira. kotilloi buruz. Euskal Herrian ere Javi Oios bat behar deu, badagolako ni bezala jende kotilla eta atsegin dona mundu hori, beraz, hori agian bai falta zaigula. Gainera, interesgarria eta gure panoraman badira kotillo asko. Badaude. Agian gure artean badakizkigunak, baina ez denak ateratzen azalera, ez bauzu asko bilatzen gulen, Bai, ibili egia gara da. Egia da, bai. Baskarian aipatzen pare bat gauza ez duenak aipatuko ben, ez guna jarazorik. Baina bada zer kontatu. Nik Eta uste zuek? badaula, bai. Zer eskaz den, hola? Bai, zer nahiko somatzen zenuken duzue ikusi. faltan. Galdera onda. Mr. Beast adibidez, ez? Ez, baina... Ez dakit badira kontzeptu batzuk, hola bai eskaz direnak, ez dakit jokoak edo, baina falta dira holako bideoak bakizu, bai. aktore eta ez dakit squeezie bat edo emateko adibide bezala frantzian, baina... Bai, edo hoiek egitutenak... asmatu pertsona hauetatik zein den heldua. Eta Bai, baituzu adibidez. bosta aurre eta heldua atorra. egia, Bai, bai. Druzki Ez eta ditzake bai, txarra. bat Bai, horrelakoak, Bai, bai. ja, jokoak Olako gauzen nire ustez eskaz dira, bai. Egia Eta da. hori nire ustez Ingarria da. gehienek kontsumitzen aldute arazorik Bai. gabe eta... Bai, ipatuko produkzioari. Bai, aipatuko diegu gero, bai. Nik zu bezala, nik kotilloa maite dut. Jo. Bai, horregatik, Kotillo euskaraz. ados. Ez Alde da txarra naiz. kotillo euskaraz, bai. Alde naiz. Eta bada euskal eduki sortzaileen bat jarraitzen dezuena edo atsegin dezuena, mereziki edo orar eduki kontsumitzen dezue. Nik ikia ejan. Ni bai. Nik segitzut Bai? asko Magic Quintana gure gombita bai. izan. Bai. Adibide onda. Nik segitzen dut, Magic Quintana. Bai. Nik ez dut, nire segitzen TikToken. Nik badira batzuk berriz tortzen direnak, me ez dut zinik. Gauza da, nire ustez gaur egun algoritmoak funtzionatzeko modugarekin ikusten duzu, baina ez dakizun orden. Ja. Pasatzen zaizu. Bestea, ikustut zuela guna, ez dakit nola itzen den bigotea duena. Iker Iribarren, bai. Bera, oso majoa da, zoragarria ikusten da dut, Iker, bai. eta ez dakit, baina sortit Bai. simpatia bat egiazkoa. Bai. Baina Egarri ez beharko dakit zenueke Iker Eta hori ona. pelirentzat. Bai, Bai. Zatuko diogu komentaria. beste respetu falta bat ez duan Eta orain, ze eduki sortzaile ezenuke nahi inoiz egote euskaraz. Mhm. Jados moduko norbait. Bai. Jados zuek ezagutzen duzu, Ez dut uste, ez? Jados da kriptoa nahi bat, da Hori pixkate da, Andrew Tate bat. Bai, Hori da. ados naiz. Lamenaz, pixkat, Bai. wow. Orduan ez nuke horrelako inorri ikusi nahi, Bai, esan bai. atzera ingoliak euzki ematen dit. Gero nik ukanon gara eban gustatzen zidan, baina pixkat cringe watching deitzen dena egiteko, pixkat Ja, wow. hoi ere uler dezaket. Zer jan nahi duen cringe watching, zen gagian... Cringe watching Oso da. kontzeptu hona da. Bai, da, begiratzea zerbait pixkat auzolotxa ematen dizulako, eta pixkat emozioak sortzeko zure buruari, ez bortxaz positiboak, baina emozioak. Ostra. Hori da prentsan, nik hori iten dut Nazdaz, batzutan bai. telebista kateekin ere behiekin bakizu. Bai, News edo. News nik pixkat- ikusten dut, beti. bai, Pascal hori da. Pro, superfan. Hori da. Agertzen da tokeak egiten baloiarekin bideo bat. Telebista frantzesa beste mundu da. Bai. Baina bai, ez egia da. Sobera horako- denbora basten duzu internetan diretzak, Langabezia nahi izan. Eta zuek? Kriptoa nahi gauza hori egia da, bai. Nik ez ditut zuen gauzak ikusten, Beste algoritmo bat daukezu. Nik bat dut beste algoritmo bat, Zer eskoz agertzen lasaiago. zaizu? Shakira bakarri. Eske Shakira. Shakira agertzen zaizu. Lehen bai, bazen momentu bat hori ari zen egiten bere itzulia, orain ez. Orain zen beste. Esan agertzen zaizuela emakume txinatarra hau azken aldian beti kanta berdina kantatzen duena. Ez zaizu agertu emakume hori sekula. Azken hilabete honetan, emakume txinatar bat, denbora guztin abesti iguala kantatzen. Tintan tintarintan tintarintan tirareron. Nik ez. Meninola Ba, Xi hori da Jinpingen zoragarria. fana nahi zen baitut gauza txinatarra asko Bai, nire Xi agertzen Jinping zaizkit. genean? dena. Ados. Dena. Aitona bat kantatzen duena ere, ez dut kantatuko ez du inork hori ikusi nahi, baina Ados. bere, bai. Eta ondoren koreakoak ere agertzen zaizkizue koreako Bai, bai. bideok, nola beste abesti super ezagun hau K-pop talde korear batena, baina Korea ze Korea. Korea ona. Bai, ados. Gero podcast hau sortu genuenean, egontzen Ipar Korearen apologia 30 segundura. Bai. Berriz itzutzen gara hortarat beti, beti... Bai, Ipar Koreako medela K-pop taldeat, Ipar Koreara... Bai, eta daukate abesti bat oso ezaguna dena eta nahi ikaragarri gustatzen zat. Eta oin baita Kim Jong-unen alaba gertzen zait.
bai? Bideo bat, bai. Hola, fankan batzuk bere bideo batzuk. Eta... Horik ez batik Mara, K-pop. Nire agertzen zaite Kim Jong-unek besarkatzen duenean soldadua galduena bere laguna eta da, wow. Baina ma, bera. Eta orain, zein da zuk amestuko zenuken bideoa egitea? Beida, duela gutxi grabatu nun bideo bat Maialen Iriarterekin EH Bilduko Maialen ezakit ezagutzen dezuen. Bai. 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 Ego naiz momentu. Bale. Bai. Eta beti nahi izan nun beakin bideo bat grabatu ze topatu nun antzekotasune berea Kris Jennerrekin. Badu. Eta orduan beti nun horrekin Bai. txantxa eta grabatu nun duela hilabete edo arekin bideoa. Eta bestela, politikariren batekin edo bai gustatuko litzaieke olako beste bat egitea. Agian botere gehiago duen beste norbaitekin, pertsona ezagunago batekin, baina hola humoretik eginiko bideo bat gustengo nuke politikariren batekin. Bai. Eta Paris Hiltonekin? Ze ikusi dut kronika batean, aipatu duzula segitzen zaituela. Bai. Hori, eta nolaz hori. Paris Hiltonek jarraitu nindun Instagramen duela urte batzuk, jada, eta egi esan beran ere espiritu animalia, o animalia espiritu. Espiritu animalia? Espiritu animalia. Bai. Nire animale hoi bat. Ados. Bai. Eta zure espiritu animalia da Bai. Paris Hilton. Bai, Ados. hala da. Eta, da, oain hori esan dezuela, beakin oso gusta grabatuko nuke bideo bat. Zer bat urte ditu, berak? 40. Bai, eta 40. Gehiago ere agian orain, Bai, 30 inguru Ez edo, horren ez? bestez, baino 45 bat agian bai. Esan behar da, Lortu Olaiak ona. ez zuela ezagutzen Paris Hilton. Ja, zarra hau, Bai, ni askoz gazteagoa naiz, Jodan, Wow. Olaia. Wow. bakatu meni, gaur egun ere hor, Jenner familia osoa edo Kardashian familia, bat ere ezagutzen, Ez dituz ezagutzen. Ola Orduan ez da izenez, adin baina... kontue. Nue, Bai, ez da ez da, adin Ez kontua. da, Ez da adin Justu, kontue. ez sobera interneten ari zuek bezala. Zenik denak ezagutzen dizut eta zinez berdin zaite, baina da ere denak ezagutzen ditut. Bai. Gero hori bai beharko genukela Kardashian familia bat Euskal Herrikoa. Bai. Iziona da hori, bai. Boetan dire izanen, Bai. Bada. Bada. Bai, horrelako reality modu bat, Bai. Egin zituzten saiakera realitienak, baina gogoto izan... ditut nik, eh? baina famili batena. Bai, Beharko justu genuke segitu. euskal familia kaotiko dirudun bat. Ez duena ezer Carmen egiten, Immobiliekoak eta- igual. Gero euskaraz ziteko zaila, baina... Bai, egia. Proposatzen dizuena da, hortan pasatzea azken podcastu den azken atalera, joden gira poliki. Badut, joko bat bukatzeko, ongi bazaizu azalduko dizut aski simple da, hartu ditut Ipar Euskal Herriko 5 pertsonalitate, ez dituzunak ezagutzen agian, erakutsiko izkizut argazkitan eta notatu beharko duzu haien estiloa. Ongi Ados. bazaizu. Bikain, aurrea. Hasiko gira lehenarekin beraz, hor telefonon duzuna, Niko Etxart, nola notatuko zinuke Niko Etxarten estiloa? Bat eta bakarra. Bera leyenda bat da, ikono bat da. Eta hori ere bere modan ikusi daiteke. Nik ikaragarri maite dut Niko eta bere arropak bere estilok asko esaten dit. Eta hoixe bakarra da eta hortan datza bere magiak. Beraz, bejonde jola Nik hori eta jarri dezala bere estilo horrekin. Bikaina data. Argazkia ikusten ez dutenentzat, edo badu cowboy estilo bat, ez dakit, hola notatuko zinukentzu, baina badu, bai, holako zerbait, Bai, Niko Etxarra. bai. Bai, Niko ikusi Bai. dezakegu askotan alkandorekin, erdirekia, gainetik txalekoa, ibiltzen ditu. Erdirikia hori da bizki importantea. Erdirikia, brotxeak ere jazten ditu, eta bere gitarra horrekin eta melena zuri hori. Bai, Melena ere... Bada Chef bere, Kiss. Bai. bere elkarrizketa bat ETV bateko ezakitze emankizunetan, erretzen porro erraldoi bat, eta kontatzen bere gauzak hor, musikarenak, egitan, baina, eusez da Euskal Snoop Dogg. Bada zerbait horzik. Niko Etxarra, Euskal Snoop Badu. Bai. Hori edo siberrutzekoa, baina dugu dira... Siberutar, finalki... Bai. Siberua gure West Coasta da ez, pixkat hori da azken finean. Iztez? Bada,
Ist? Ez Snoop Dogg, bai. Bueno, bai, West Coasta, bai, ados. Bai. Wow. Rap erreferentziak, estatu batuetako rap erreferentziak. Proposatzen dizudan da, bigarren argazkila pasatzea, agian Bai. ere ezagutuko duzu, beraz, hemen dugu Maiane Txoperena, estilo aldetik, atxeman dugu argazkitxo bat, baduen Bai, txaleko moduko bat. ikusten dut. Gazte famatu bakarra egian. Euskal munduko iparralde. Gure toportan ez da bakarra gazteetan, baina... Bon. Bere argazki honetan ikusi dezaket ausardie adirazten dola gorri kolorekin, asko komunikatzen duen kolore bat da hau, pasioaren kolorea, intentsitatearena. Ondoren ikusten dut kasual ikutu bat ere badola, atsegindo prenda soiak kombinatzea toke edo ukitu urbano batekin, bomber batekin ere ikusi dezakegu, belarritakoak ere jazten ditu konjunton, beraz atsegindo bere itxura zaintze eta kolorekin ere danak bat eitea, eta horixe da berari buruz esan dezakedana. Ondo doa eta gustatzen zait. Bai, bomberra ere. Bomberrakin baditut arazo batzuk Nik ere. urte luzetan zehar nahiko asarre honez bomberrakin, baina nik uste berriro ere iritsi naizela Hor badu, lagunik ez ja du bomber bomberrakin. bat hor maja suri eta beltzeekin gire? Ez da hori. Bueno, lepogo inguruan bado eta baita mauketan ere. Zuk zer dioztu? Uste dut, aski eraman dira hori 2010an guk kolegioan eta Bai, eta eramaten en genuen, bai. ustez hortan utzi behar ziren. En ustez. Nik bonen bat sobera motza. Ados, Hasi nituen gauzak kopta onain- moduan ono bai. piskat. Ados, Zan bate ongelditzen. piskat bolero gisa toreador. Bai. Ados. Nik hori atsegin dut. Bai, baina... Bai, me ez olako bomber bat. Ni pixkat punki joaten nintzen, Bai. eta hausten zuen pixkat, nire punki aldea. Ah. Ja, utzi dute atzean, hori, baina... Nintzen, gaina rapatua nuen burua. Wow. Bai, guau. Aldatu da Ados. estiloa, bai. Bai. Nik uste bere estiloa kasual zaindua dela. Bai, hori bai. Bai, bada. Egia da, hartu dugun argazkia uste dut bertsolari txapelketa baten argazkia dela, eta baten dugu. Ogiro, bertsoaia Kasuala, mundial. bai. Bai, bai. Alduzu esan, alduzu. Bai, Ez, Beldur barik. baditut lagun bertsoariak eta ez du nahi arazorik nire bizian. bestela proposatzen dizu da, hirugarren pertsonara edo pasatzea, hemen dugu Peio Dufo, ezkerrekoa zure Bai. argazkian, gure hemen ego Lapurdi edo ego kostaldeko euskal diputatua, Parisen, gure gomita izan dena ere, beraz agian entzuden du, kasu erraten duzunarekin. Bueno, hemen jarri didazuen argazki honetan Otxandian horekin ikusi dezakegu, eta nik esango nuke Peioren estiloa agian apur bat atzera geratu dela. Berdin pasatuko diogu, zure zenbakian nahi badu, sekatzen baldin badu estilista bat, Frantziako Asamblada Nazionalean. Kamiseta horiek, galtza bakero horiek, duela 15 urte bai, baina ez da hau oraingo estilo urbanoa edo kasuala. Ez da in. Ez dago. Gero beraz politikaria da, diputatua, justuki politikari batek zure ustez aski nolako janzkera izan beharko luke, aski arjunta edo ala ere ez dakit berezitasun gehiegi baldin badu ere, agian pixkat gaizki ikusia izan den da, nola ikusiko zenuke zure? Hor norberak erabaki beharko luke bere ideologia edo bere filosofiarekin bat doan look bat aukeratu beharko luketen, nire ustez politikariek, eta eurek ikusi beharko lukete nion bezala. Bere kasuan, bai, agian askoz ere politika, xumeagoak edo gertugokoak egin nahi dituzte, beraz bere lukarekin ere odri adirazi nahi du, baina nik uste mezu berbera zabaldu daitekela beste janzki batzuekin. Bai. Hor zinez ikusten dugu bere politika eta bere filosofia ez. Bai. Hori argira. Egia politikaretan detaile minimoak asko aldatzen dola, eta horretzen zarete makroek eguzkitako betaurrekoak ukantzituen asteburu hortaz. Bai. Denetan ikusi da gero sareetan eta... Sensorik for sure. Deneri. Baina nik Peiori gomendatuko nioke, egin dezakegula plan bat erosketatara juteko asteburu baten, eta beste ikutu bat eman bere estiloari. Berdin Parisera denda hundietan, Champs-Élysées inguruan edo... Egin dezakegu. Aipatuko da? Asteburu pasa Peio Duforekin. Bideo ona hori. Ez kantatu hori Peio Duforekin. Ez. Berak maite du zinda bere kantu bonea?
Kantatu zuena, hautatu zuen kantua hor? Hautatu zuen Tesla bat sutan. Ados, batera, zen batera bueno. hori. Joan behar zen Hoi Bad kantatuko Bunny dugu. ikustera, ez? Joan da, geroztik. Ja, jamerzen bat Esan benik segun uste. joaten zela Bad Bunny ikustera. Bai. Bai. Bueno, bere familiako norbaitekin, ez? Bai. Beila labalekin ustez. Oh? Bela labekin. Bera izaiola gustatzen, baina. Hori da pixatzarri iritzea, Bai. Proposatzizut laugarren pertsonara pasatzea, hemen dugu beraz Patxika maitea, gure lankide maitea kanaldudetik. Nola notatuko zenuke bere kasuan? Beira, nik esango dizuet nere perdizioa, nere galera emakumek diela, eta hemen ikusten dut emakume autentika bat, bere estilontan dana ikusi dezakegu, berak agian etzekin oso ondo ze jantzi, baina erabaki du dana jaztea, lumak, estanbatua, kolorea, eta belarritakok ere haundik, atsegin dut, estilo zaindu edauke, eta benetako estiloa da. Beraz, baiezko emango diot. Jarrai dezala horrela, autentika izaten. Egia, pixkat ibili gara begiratzen norre proposatzen algenizun eta dena. Eta askifite etorri zegu beraz, zenta da, agian euskal edabideen munduan pertsona errekonozigarriena jazten den moduagatik. Bai, badu bere estiloa beti. Bai, bado. Ezagutzen da, bai. Bai, bakarra da eta jarrai dezala. Bai. Pasako gira bosgarren pertsonara, ez dakit hor duzun argazkia beraz. Bai. Hemen du Oian Indart, antziut izena, Altxaliliko kolektiboko kidea eta dantzaria. Dantzaria. Bai, aski ezaguna bilakatu egin dena ere azken aldietan. Euskal Herrian. Estilo aldetik ere baduena bere gauza, zuk nola ikusten duzu, ez dakit eman dizugun argazkia azken finean Altxaliliko pertsonaian den, bai. Hori ere, zaiak badute bereien, bai, hori da. Bai. Nik mix hau asko atsegin dut, iruditzen zait euskal tradizioa modernitatearekin bat ikendon unea dala, eta bere pose honek gogorarazten dit kuadro bat, izena ez dut gogon, baino gero topatzen badet bidaliko dizuet, eta bai, atsegin dut bai mantala eramateko modue beste ukitu batekin, eta tradizioa jorratzeko modu bikaina iruditzen zait, eta gaur egungo tasunera gerturatzeko bidez zoragarrie. Beraz, bai, nik bai ezko diot. Gaina oso ondo makillatuta da. Interesgarria da, ipatzen dituzu hitz asko, pertsonen edo deskribatzeko, pertsonen estiloa deskribatzeko, hitz horiek nun ikasi dituzu. Ez dakit... Txikitan maiten nun irakurtzea, eta agian zerbait geratu zitzaidan, azkenek urte hauetan oso gutxi irakurri dut, mugikorrekiko adikzio guztizko nau murgilduta, eta beraz, berriro ere hartzen dudan irakurketa. Baina bain ikustet agian hortik datorki dela. Bada iztegi hainitzez, moda ipatzean ez dakit estiloak, koloreak, formak, bada... Bai, iztegi garrantzitsue da. Ez da dira oso teknikoa izan danok ulertzeko eta danok elkar komunikatzeko, baina bai, adjetibok eta garrantzitsuk die. Hortan gelditzen gira, ez dakit, baduzun zerbait gehitzeko, mila esker jadanik gurekin izanagatik. Agian aipatzen alko ginuke, nun segitzen altzaitugun sareetan, interesatuak diren guztientzat, eta nun entzuten aldiren zure kronikak, zenta ez dugu aipatu, baina edo laburki, baina gaztean ere kronikak egiten dituzu. Bai, hori da ez? Bai, gure ikuslentzat, jarrain zakete bai Instagramen, bai TikToken, Aranburu naiz, enerekin, Aranburu amaieran 2 urekin, eta ondoren Gaztea Irratian eta Euskadi Irratian ere entzun ezakete Gaztea Irratian asteazkenetan, arratsaldean eta Euskadi Irratin larun bat goizetan, bertan egongo naiz, eta eskerrak eman nahi dizkizuet, bai zuek hiruoi eta baita zuen lankidei ere, gaur kontan hemen izatearren, plazer bat da, ore bat da, ikaragarri maite dut iparraldea, eta nik beti esan dut gainea, iparraldeko norbaitekin ezkonduko naizela. Bai. Bai. Nik jatzen gozera meigo batekin. Oraindik ez, hori falta zait, gaie falta zait. Baina, beste guztiei, listo. Iparraldeko euskeraz zoragarri da, beraz jarrai ezazu euskeraz hitziken, favorez. Eta eskerrik asko, benetan. Mi esker zuri. Dialdia luzatuko dugu ere. Mila esker ginigo Aranburu.
Berriz? Egunero bezala gehiagi pintatzen da aurpeiko sufrimendua estali nahian. Igo. Zesakona peli esan diguzu. Kentzazpi, Ostra. Kentzazpi? Kentzazpi da? Bai, Ah, bai? Bai. Nortzuna kantua? Zein da? Iluntzean? Jeff Bezos eduta ere anak eipatua Bano, estela. Beraz, bai Esteban... Ei, mikro hori. Baina hor dara bat, saltzea. Bai. Eta erraten zinolarik ez dela egiten modu Ez autentikoan. da. Zer litzateke modu autentikoa, zuretzat? Nire ustez, body positive mugimendu hori modu autentikoan lantzea izango litzeke salmentei erreparatu gabe eta horri beldurrik izan gabe diseinatzaileak benetan konektatzen duen pertsona batekin lan egitea eta ura erabiltzea modelo gisa. Benetan uste duena bere markaren esentziarekin eta identitatearekin konektatuko duena eta arekin bat egiten duena. Hori aukeratzen duen unean, salmentei erreparatu gabe, benetan izango da bihotzez eginiko aukera bat. Beraz gehiago autoatzea 2 edo 3 modelo eta haiekin zerbait lantzea luzaroan. Bai, Gehiago. 10 edo 12 izan horrez. Bai. Eta aurrainiz dituenak ere. Nola? Eta aurrainiz dituenak ere, familiak. Zer jenak eta horiek... Ez berak galditua da bere. Barkatu eskizan dut gauza supergrabe bat, gure konturatu naiz, bo. Bide lagun! Da orain zer garagu, behintzat Bide lagun! naizen horren zati bat betirako zor dizut. Zot.